Bai, badakit, bai. Bueno, ikasi dut familiatik datorki delago, eta baita, ikastolan ibili naizelago, eta hobetzen joan naiz, baina bai, etxien ikasiet. Ni uste pixkanaka lortu iristean gauz badala, ez? Hasieran jolas bezala hartzen nuen kirola, kiroloien artean futbolare bai, eta pixkanaka pausuek ematen joan naiz, eta denbora egin lanbide izatea iritsi da, baina hasiera baten jolas bezala izan. Hasteko, euskaraz dakigun guztiok ahalegin batin euskara mantentzeko eta euskaraz hitz egiteko, eta albaldin bada ez dakiten nahi ahalik eta erraztasun gehienak eman euskaraz ikasteko, eta bat hori, hitz egin da erabili. Ez dizuk esango referente bezala bat daketenik, ez? Nik uste futbolai onak oso onak asko daudela, eta nik uste jokalai horien gauza honetan fijatzen naizela, eta bat ez nuke esango, nik uste bat baino gehiago azketela.